Gazteak geroz eta lehenago hasten dira alkohola edaten, batez ere Araban esaten duten datuen arabera, datua jakina zen eta horregatik Arabako Foru Aldundiak prebentzio plan bat martxan jarri du ostalariei zuzenduta eta gazteek alkohola modu arduratsuan edaten ikas dezaten. Arabako lurraldeko gazteen artean alkoholaren aurreneko kontsumoa goiztiarra izaten da. Geroz eta gehiago edaten dute adintzikikoek, esan dutenen arabera ikerketak egin dituzte eta 12 urte erditan hasi dela kontsumoa orain. Horregatik Arabako Foru Aldundiak ostalariei zuzendutako proiektu pilotu bat jarri du martxan alkoholaren salmenta arduratsurako Langraiz, Agurain eta Guardian. Bai, bakoitzak bere ardura hartu behar duela, baina bai tabernari moduan ba jakitea pues noiz zerbitzatu behar dute, noiz ez, ikustea ere pertsonaren egoera, nola dagoen, igual txarto baldin badator norbait, ez zerbitzatzea, edo ematea ura, edo beste zeozer, edo janaria, egoera hori pues hobetzeko. Eta ostalariak klasera joan ordez, teknikariak izan dira euren tabernetara joan direnak. Eman diet legea, menpekotasun eta drogodependentziari buruzko legea, haiek ere, bueno, ja ezagutzen zuten legea, baina bueno, ere izateko tabernetan eta jartzeko paretan, eta gero ere eman diegu regleta batzuk, hori alkoholaren kontsumoaren gutxi gora berako neurriekin, eta alkoholimetro, erabilpen bakarreko alkoholimetro batzuk. Ostalariek interes handiz hartu dute programa hau. Me parece estupendo que haya una responsabilidad por parte de los hosteleros hacia el público para el consumo inteligente. No es nuestro trabajo, pero sí que nos viene bien a nosotros a la hora de informar y también pues porque coges un poco de conciencia del problema. Urrengo pausoa da programa denda eta supermerkatuetan aplikatzea.